Japonia eta txegin da niretzat, hau, honela adieraztea eta hemen, urretxuko da honetan, zuei ongieto reamatea, hemen, Iparragirreren itzaletea, ez? Bordako, horre guztatea. Porfoa izan zan, baina artista oso hona izan zan. Bueno, badak izute ze helburu daukan, sari horrek, azkenean, hemen gure mailean, urretxu Zumarraga, Iarria, hauen, gure maila apalean, nahi dugu literatur, edo poesia, orain ja berso paperak, ahaldala promozionatu ez, eta gure aletxoak hartzen dugu horretarako. Eta bi udalen zaparte, kontatzen dugu hemen dauden jende honen babesarekin, batez ere, horren babesarekin. Azkenean, hemengo perejila, hau da, Felix Maraina, eta ikusiko dezuten bezala, nik euskaraz esan dago guztia, berak erderaz ere esango du, nik esan dezena, eta amarraldiz gehiago. Orduan, beste nire hitzak sobran daude, Felixei entziko diot hitza, eta berak azalduko dizue, eta ya sé que todos ellos digo lo mismo, pero sin embargo, al parecer, el libro que cambia soy yo. Las palabras son las del año pasado, pero cambio yo. Pero otros ayuntamientos y de manera en la que se viene haciendo desde hace ya tantos años, pues nos hace creer que realmente todo esto tiene que ocurrir cada año. Y aunque es nuevo, precisamente porque es nuevo, nos motiva más. Félix, en tanto me será, ahorita tenía Lewis y Waldis, deskatzeate, irabazleat, deitaketan, hori guztet, aztu nagatzeko albistea dala, eta ikusi duan ez, gaina bere ala obra ederra da, eta zuet ere errazeate, ospak izuna da, bikoitza. Kasu honetan, bi itzaurreak egin duzte oso eder, oso egoki, bai Patxi Ezkiak eta Peio Txotekok ipuina egin eta poesia lanari, eta hor oso ondo esplikatuta guziko dezute lan bako ezaren nondik norako. Nik zer egizan nahi dut bi lan hauden alde, batetik ipuina ikati goikotxearena bat ez ere, berezia dala, justu, gainea, gadonakin, gadona hemen herrian ezaguna da. Black izute, nortaz gaine ez gadonak justuarekin harremana bat dutila egunerokoa Eusko Treneko, ozea, interventore da ez handari. Eta gogorazten zidan, hogeita bi urte betetzen ditugula hilabete honetan justu, otsailean, urola, trena, kenduz zigutenetik, hori guztatzea, hori izatea, atxigit, kenduz zigutenetik, hori eta bi burtu. Eta horri gatzaren ipunia batrena bolatzeko eizaki ezin obeagoa baten. Eta horregatik baita ere horregatik azpiman. Eta bereziki bat, treno horretara berriro igual izateko aukera, dago baipuñak bera sortzen duen, geltokia. Eta ipuña, tren handi edorean ipuña ona da, eta gehien gustatu dizei gula noski. Bueno, zera, Felixek egomentatu zerbait, berso aperen atal honetan, argeran demotzen ez bezala, bin maila berezitu, handeletik duen maila, eta beste maila bat, normasi urtetik berako gazteena. Eta gazteen maila horretan, sari naukeratu behendu, baina kasualidea izan zen, egun noien bueltan edo beste sari bat jasutela lan berdina gatik, eta beste aukeratu zuen edo, zari garrantzian diago zelkan gure baino, ezakit. Eta horren bono txiki datu da, saria. Saria, enduin baina bingo legorro lortu du, lana enderra egin dezuna, zu jatorra zela esango dut, enderra nik izatea esango zen egin izatea. Eta, beha egin duna,
Inigo labur dut lan bat labur biltzeko du, persoak irakurtzen gomendaz duten noi. Maitasun harreman bat, pixate, modu metaforikoan pelikula ez garen egin lotu dezu. Eta, zai, bere gan, nik uste, iazko lan egin akurritea ere, bajo era badu, gara, pixate, ikudia sortzekoa, eta, nola, ideia originala da, eta, nik uste, gaia berare originala da, eta bertxoak, badukatik atza eta piter, eta, irakurtzeko benetan, atxegin handia. Aurtengo sariduna Inigo Legorburu Barreri, errenderia da. Sariak Iñaki Zabala Ortsuko alkateak eman dut. Posad durante unos segundos porque narratiba lehiaketari dagokionez eta euskarazko narratiba bi dagokionez, sariduna Irati Goikoetxea Axulabarrena. Saria Mikel Serrano Marko alkatea. Yo tengo ahí la máquina, bien, el fondo lo traes.
Gracias.